Esperantoari buruz hitz egitean, lehendabiziko gauzan nire ustez argitu behar dena da, eta nire ustez hau argitu behar dago jendearekin hitz egin izan dudanean, ez dagoelako oso garbi, lehenik eta behin zer den nazioarteko hizkuntza izatea. Nazioarteko hizkuntza izatea, deiko izan zaila baita nazioarteko hizkuntza unibertsalak, deiko izan zaila, eta egia esan horren inguruan hizketan hasten garenean lehenengo uste okerra topatzen dugu. Eta hori izaten da, gure mendebaldeko gizarte honetan, pentsatzen dugu nazioarteko hizkuntza ingelesa da, eta hori erakutsi digute, eta ez dugu asko gehiago pentsatzen horretan. Horrela zerutik etorri balitz bezala, onartzen dugu, eta besterik gabe horrekin aurrera egiten dugu. Batzuek irakurtzen duen jendeak eta hizkuntzetan interesa dutenek badakite ingelesaz gain esperantoa ere badagoela. Egia da ingelesa nazioarteko hizkuntza da, eta nazioarteko harremanetarako asko erabiltzen den hizkuntza dela. Baina niri gustatuko litzaidake pixka bat ahaztuko bagenu nazioarteko hizkuntza kontzeptua. Izan ere niri iruditzen zait nazioarteko hizkuntzak daudela. Eta hori oso garrantzitsua da. Guri gertatzen zaiguna da, mendebaldean bizi garenez, mendebaldeko gizarte honetan bizi garenez, ingelesaz oroitzen garela. Eta nire adineko jendea, eta zaharragoak direnak, oroitzen dira eta oroitzen gara, umeak ginenean, ikastolan genbiltzanean, edo nazionaletan, berdio, nola esaten ziguten, munduan ibili nahi baduzu ikasi zazu frantsesa delako nazioarteko hizkuntza. Gero hori aldatu egin zen, gure bizitzan zehar, gure bizialdian aldatu zen eta gaur egun ingelesa da. Baina hori gure inguruan da, munduko beste leku batzuetan, eta jadanik hasiko gara. Gustatuko litzaidake zuei mapa batzuk erakustea, eta hemen zegoen, ez da, edo kendu egin dut, etxean begiratu dut esperantoz kontsultatuta oso emaitza gutxi ateratzen direla eta euskeraz kontsultatuta oso emaitza gutxi ateratzen direla. Orduan, erderaz eskatuko dut. Eta irudiak hartzen baditugu, berehala gertuko zaizkigu, eta hausera hartuko dugu lanengoa. Hor ikusten dugu ingelesa munduan zehar non dagoen zabalduta modu nabarmenean edo indartsu xamar. Ondo. Eta hori da guk mendebaldeko buruan edukitzen duguna nazioarteko hizkuntza hitz egitean. Baina badira beste nazioarteko hizkuntza batzuk eta adibidez estu hartuko bagenu kontua euskara bera nazioarteko hizkuntza da. Gaur egun daukan egoeragatik, ezta? Bi naziotan hitz egiten den hizkuntza delako eta gainera Amerikako beste herrialde batzuetan ere hiztunak topatu daitezkeelako, ezta? Baina hori ez da buruan daukaguna nazioarteko hizkuntzaz hitz egitean. Zenbat dira nazioarteko hizkuntzak? Asko dira. Eta normalean denei buruz hitz egitea oso luze joko lukeenez, 6 aipatuko dizkizuet. Bat danok dakigun erdera, hau da espainola, nazioarteko hizkuntza da. Venezuelarrak Argentinarrekin elkartzen direnean, edo Txilekoekin elkartzen direnean, ez dira ingelesez hasten. Denok dakikun bezala, Hego Amerikako jendea Euskal Herrira etortzen denean eta ikusten dugun bezala, espainolez egiten dugu haiekin, ez da? Orduan, espainolak nazioarteko hizkuntzen funtzioa betetzen du kasu horretan. Hauze, ipiniko dugu, handiago, hori ikusten da, dago dakikuna, ez? Espainolez hitz egiten den munduan, hortik kanpo beste leku batzuetan ere egiten da, hor bizi-bizita gertzen da. Nazioarteko beste hizkuntza bat, zalantzarik gabe, frantsesa da. Frantsesa, gainera zuetako desentek, behar bada, jakingo duzue, frantsesez,